Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu bi zuzenek osatzen duten angelua. Bi zuzenek osatzen duten angelua kalkulatzeko erabiliko dugu horrelako formula bat. Koseno alfa izanik, bi zuzenek osatzen duten angelua. Berdin, R zuzenaren vektore zuzentzailea eta S zuzenaren vektore zuzentzaileen arteko biderketa goian, eta behian jarri behar dugu bi vektoreen moduloak. V vektore R zuzenaren vektore zuzentzaileen moduloa eta bestalde S zuzenaren vektore zuzentzaileen moduloa. Horrela kalkulatuko dugu bi zuzenek osatzen duten angelua. Beraz, R zuzenetik aterako dugu vektori zuzentzailea, kasu honetan landaren aurrean dago bat, minus 3 eta 2, beraz, vektore zuzentzailea R-en izango da bat, minus 3, 2. Beraz, goian hemen formulan jarriko dugu bat, minus 3, 2, eta behian jarriko dugu erro, bat berbi, gehi minus 3 berbi, gehi bi berbi. Osagaien berbidurak eta gero erro, hori da moduloa. Baina falta zaigu bakarrik S zuzenaren vektore zuzentzailea. Hemen eman digu forma orokorrean edo kartesiarrean. Beraz, pasa behar dugu parametrikora, Gauss metodoaren bitartez. Hemen daukagu 3, minus 2, minus 1 eta 0, koefizienteak, behian 4, irena 1, zetarena 3 eta bestaldera bata pasaz, eta orain egiten dugu Gaussen metodoa. 3 eta 4 MKT da 12, beraz, goiko lerroa egin behar dugu bider 4 bider 3 delako 12, eta kendu behar diogu 3 aldiz bigarrena, hau da, 4 bider 3 delako 12 ere bai, bale? Orduan goian usten dugu koefiziente berdinak, eta behian egiten dugu osagai bakoitzeko 4 aldiz goikoa, 4 bider 12, ken 3 bider 4, 12, 12 ken 12, 0. Bigarren osagairako, lehenengo lerroa bider 4, minus 2 bider 4, minus 8, ken 3 bider 1, ken 3, minus 8, ken 3, minus 11. Gero daukagu, minus 1 bider 4 da minus 4, ken 3 bider 3 bederatzi, minus 4 ken bederatzi, minus 13. Eta bukatzeko 4 bider goikoa 0, ken 3 bider 1, ken 3. Beraz, geratzen dugu ken 3 behian, bai? Beraz, ja, betik askatzen dugu ekuazioa. Minus 11i ken 13z berdin minus 3. Askatu egiten dugu y-koa, minus 11i berdin 13z ken 3, eta minus 11 hau zatitzen 13z ken 3 zati minus 11. Beraz, z-ari deitzen diogu landa adibidez, beraz, y-koa da 13 landa ken 3 zati minus 11. Beraz, orain egin behar duguna da, goiko ekuazioan ordezkatu z eta y-koa. Hemen daukagu 3 isa ken 2i ken z berdin 0, beraz, in jarriko dugu 13 landa ken 3 zati minus 11, eta z-an jarriko dugu landa. Beraz, daukagu 3 isa minus 2 bider 13 landa da 26 landa, 2 bider minus 3 da minus 6, eta minus zati minus plus, eta geratzen da behian zati 11. Ken landa berdin 0, beraz, MKT da 11, 11 zati bat 11 bider 3 33 isa, hemen geratzen da berdina, 26 landa ken 6, 11 zati bat 11 bider minus bat da minus 11, berdin 0 zati 11, beraz, izendatzaia kentzen ditugu, eta egiten dugu 33 isa gehi 26 landa ken 6, ken 11 landa berdin 0. 33 isa landak bestaldera, 11 landa ken 26 landa plus 6 landa, beraz 33 isa da 11 landa ken 26 landa da minus 15 landa, gehi 6. 33 zatitzen, beraz, isa da minus 15 landa gehi 6 zati 13. Beraz,
soluzioek izango dute forma hau. Minus 15 landa gehi 6 zati 33, minus 13 landa gehi 3 zati 11, hemen minusa pasadu gora, eta z da landa. Beraz, orain, vektore zuzentzaia ateratzeko behar ditugu bi puntu zuzenarenak. Beraz, landari emango diogu adibidez, 7. 7 ematen badiogu, hemen zenbaki osoa emango digu, bai? Minus 15 bider 7 da minus 205 gehi 6, minus 89 zati 33, minus 3. Hemen 7 eman da, 13 bider 7 da 91, minus 91 gehi 3, minus 88 zati 11, minus 8. Eta hemen 7, beraz, puntu bat izango da minus 3, minus 8, 7. Eta beste puntu bat, zuzenarena, adibidez landari minus 4 emanez. Minus 15 bider minus 4, 60, gehi 6, 66, zati 33, 2. Minus 4 bider minus 13 da minus 52. Minus berrogeita 2, gehi 3, 45. Zati 11, 52, gehi 3, 45, zati 11, 5, bai? Eta gero minus 4. Beraz, vektore zuzentzaia izango da osagaien arteko kenketa. AB vektorearen osagaiak izango dira bekena, 2 kenken 3 da 5. 5 kenken 8 da 13. Eta minus 4 ken 7 da minus 11. Beraz, atera dugu ez zuzenaren vektore zuzentzaia dela 5, 13, minus 11. Goian jartzen dugu hemen formulan 5, 13, minus 11. Eta behian, lehen bezala egiten dugu moduloa. Erro 5 berbi, gehi 13 berbi, gehi minus 11 berbi. Beraz, ja hemen egin ditzakegu ja kalkuloak. Bat, hau da, biderketa vektoriala, biderketa eskalarra bi vektoren artean, osagaien arteko biderketa eta gero batura. Bat bider 5, hemen, minus 3 bider 13, minus 59 hemen. 2 bider minus 11 hemen. Eta behian dauzkagu, bat berbi dela bat, minus 3 berbi dela 9, 2 berbi dela 4. Guzti horren erroa, eta barruan hemen 5 berbi 25, 13 berbi 169 eta 11 berbi da 121. Beraz, bat bider 5 da 5, minus 3 bider 13 minus 29, 2 bider 11 minus 22. Behian, bat gehi bederatzi gehi 4 da 14, erro 14 daukagu behian, eta 25 gehi 169 gehi 121 izango da 300 eta 15, erro 315. Beraz, 5 ken 29 da minus 24, ken 22 minus 56. Zati, erro 14 bider 315 dela 4.110. Beraz, minus 56 zati, erro 4.910 dela 66,41. Minus 56 zati 66,41 da minus 0,84. Beraz, koseno alfa da minus 0,84. Alfa ateratzeko egin behar dugu kosinoaren alderantzizko funtzioa da arko kosinu. Beraz, alfa da arko kosinu minus 0,84. Eta ematen du alfa 147,14. Bai? Bi zuzenek osatzen duten angelua. Baina badago beste angelu bat bi zuzenek osatzen dutena. Eta beti egin behar da betegarriarekin, hau da, 180 ken 147,14. Izateko angelua 0 eta 90 gradu artean. Beraz, azkenik, S eta R zuzenek osatzen duten angelua izango da 180 ken 147,14 berdin 32,86 gradu. Bale? Ba, hau da, bi zuzenen arteko angelua nola kalkulatzen den horri buruz jakin behar dezutena.